She always black. I got to know. DJ is a rock and roll. Halfway diamond now. Yeah, your money. Open up. Yeah. Kaixo, Txaldeon. Ez dita nahi, zuek bideo eskolako ikastea zate eta grabatzea LibLab bat grabatzea torri zate, bizkat. Zer dan hori esplikatuko duzu, LibLab hori? Bueno, LibLaba plano sekuentzia bakar batean grabatzen den bideo musikala da. Dena jarraian esan edu hori da. Eta gazteak lehiaketa antolatzen urtero, eta aurten partiro abestia aukeratu dugu. Dala pixkatola abestia atatzen dena jende guztia, hola pixkat dantzka jantzita extraño da horrela, con mucho brillante da horrela. Eta kanta, berez, doinua, ze musika estilo da? Rockantzekoa, pero más popero. Bai, eta, bueno, eskerrak eman handoaingo udalari, eta bastero utzi digula. Osa, zuek aitzete grabatzen, kanpotik hasi eta barrura sartu, eta pasillo eta marrena. Bueno, gauza da, kantan inber dela pleik barra, osea, zu kantatuko bazenu bezala. Eta kanpotik hasten da, eta barruraino sartu, eta gero berriro kanpoan bukatzen da. Jende guztiakin hemen dantzatzen kanpoan. Sariketa batean aurkeztuko dezuela, eta gero bosketa egiten da, eta ez? Bai, internet bidez, egon behar da bosketan, boskatu denen guri, handaingo ikasleak. Ikasleak estibikoak. Hori da, partidor. Eskerrik asko. Bai, zuri. Zuazte ja grabatzea digozela.